eta aurtengo nobedadea berria da lankidetzan egingo dugun e-music bat ere izango dela hau, ezta? Pixkat atzea jotegatik eta testuingurua jartzegatik gogoratuko duzue e-music izan zala hiriburutzarekin batera 2016 urtean ospatu genuen jaialdia, Europa mailako musika eskolak gurera etorri zian Donostiara, eta gogoratuko dituzue ze irudi eder utzi zizkiguten ilunbe bete genuenean 10.000 persona ingururekin Europa guztiko musika eskolak bat egin zutenean, besteak beste oso gureak ditugun piezak jotzen eta baita ere propioki edizio horretarako sortu ziren doinuak ere jotzen, ezta? Bai musika eta bai dantza emanaldiak izan genituen, eta horrek ere izan zuen urte hartan, urrengo egunean, Sauesen ere bere amaiera edo bere kolofoia bertan egin zen beste ospakizun handi batekin. Helburua bai izan zala, zita hori, urtetik urtera errespetatzea eta beti ospatzea, maiatza inguru horretan e-music ospatzen zen data horietan, ezta? Eta orain arte aurreko urteak enduta, lortu dugu horrelako kontinuidade bat mantentzea, urte horrek mugarri bat markatu zuelako, aurreko urten ezin izan genuen ospatu aurrez aurre, baino aurten bai, modu berezi batean eta COVID-ak baldintzatuta, baino e-music 2021 ospatuko dugu. Eta honek dakarren, nobedade handienetakoa edo polikienetakoa bada, elkarlanean egindako e-music bat izango dela, ez da bakarrik Donostiako musika eta dantza eskolara mugatuko, hartuko ditu hiriko beste hainbat musika eskola. Eta hori da behintzat azpimarratzeko daukagun lehenengo gauza. E-music aire zabalean ospatuko da, jakina, baino COVID-aren eraginez kontrolatua izango da. Eta horretarako egingo dugu Loiolako Herriberetako eskolan, ikasbide ikastetxean, zehazki. Eta ekainaren 4etik, 21 bitarteko jaialdia izango da. Bukaera justu, ekainaren 21 da, musikaren nazioarteko eguna. Beraz, keinu bereziare egingo dugu egun horretan, ze egun horretan egiten duguna ere streaming bidez botako dugu, emango dugu guztiontzat. Eta beraz, 15 eguneko jaialdia izango da, eta 30 emanaldi baino gehiago izango ditu jaialdi honek. Eta, eskolako patio batean egingo da jakina, guztira aurreikusita dago 4.500 persona pasatzea edo behintzat guzti hauentzako lekua izango dugu, gonbidapenak jasotzeko aukera egongo da, baino beti ere lehentasuna eskolako ikaslek izango dute, azkenean hauek ibili direlako ikasturte guztian zehar musika dantza jasotzen, eta euren familiak, senitartekoak hauek ikusteko aukera izango dute, baino gainontzeko publikoak ere aukera izango du web bidez gonbidapen horiek ere jasotzeko, ezta? Eta, printzipio 150 leku izango ditugu emanaldi bakoitzeko, eta horrek guztiak azkenan ematen du 4.500 personen batura hori. Eta esan bezala, bukaera handia, egun handia, ekainaren 21 musikaren nazioarteko egunarekin izango dugu. Brevemente, como decía, hoy venimos a presentar e-music, la edición del año 2021. Recordaréis que e-music sobre todo tuvo su punto potente y álgido con la capitalidad cultural europea en el año 2016, donde distintas escuelas a nivel europeo se juntaron aquí en Donostia y en concreto llenaron el recinto de Ilunbe. Recordaréis todas aquellas imágenes con el recinto lleno, con chavales, y no tan chavales también, jóvenes y no tan jóvenes, que llenaban con su música y también con la danza el recinto de Ilunbe, que tocaban y también bailaban melodías muy queridas y muy conocidas por todos nosotros, incluso algunas también que se crearon para esa propia edición, y todo esto también tuvo reflejo en aquel festival que se organizó en Saués. Siempre hemos querido seguir con ese espíritu, hemos querido repetir esta cita año tras año. El año pasado no lo pudimos hacer, pero este año recuperamos ese espíritu y lo haremos, condicionado a las medidas del COVID, pero también ha sido un año de oportunidades, porque la gran novedad de esta edición es, y el elemento a destacar, que es un e-music que lo hacemos de forma conjunta con más agentes de la ciudad que también se dedican a la docencia, a la formación de música y danza, como son el Conservatorio, Jakintza y St. Patrick's. Entonces, yo creo que es una fórmula interesante para la ciudad también, y que colaboremos en torno a este festival. Como decía, sí va a ser un festival marcado por la pandemia. Hasta ahora lo hacíamos en espacios abiertos sin ningún problema, lo haremos en un espacio abierto, pero en este caso será en el Colegio Ikasbide, en Riberas de Loyola. Lo haremos en un patio, pondremos una gran carpa y vamos a tener la opción de llenar hasta 150 personas. Esto nos va a dar un total de 4.500 personas que van a poder disfrutar de los más de 30 espectáculos que se van a poner sobre el escenario.
invitaciones, referencia evidentemente para las y los alumnos de la escuela, pero también estará abierto al público general para el que se quiera acercar. Y el gran colofón final de este music, que comienza el 4 de junio y termina el 21 de junio, será con el Día de la Música, que será una, me sale Manaldi, pero ateako zait ba, Jesús, espectáculo, bueno, una función que daremos también el día en streaming. Hoxe, eta bueno, hau esan da, nik ja gehiagitzain dut, eta gainontzeko kidei pasako dizuetitza, pixkat programazio buruz da itzaiteko. Ados. Ba, bueno, gauza pare bat komentatu. Esan degunez, toki ireki batean egingo da, patio ikasbide ikastetxeko patio estalian. Aurrenik eta behin ikasbide ikastetxeri eskerrak eman, ze eskatu genion espazio hori erabilgarri edukiko genuen, eta baiezko jaso dugu eta laguntzek aragarri ematen ari digute, azkenean jaialdi honetan emango diren 31 kontzertuak egin ahal izateko, bai? Sarreren arira, Jonek esan duen bezala, 150 eserleku egongo dira kontzertu bakoitzeko, eta gure ikaslei bermatzen diegu behintzat 2 sarrera edukiko dituztela, eta soberan direnak eskuragarri egongo dira donostiaeskola.eus web orrialdean, imprimaki bat egongo da bertan, pertsona, publiko orokorrak eskatzeko ahal izango ditu eskatu pertsona bakoitzeko 3 sarrera, bai? Imprimake hori betezkero, baieztapena jasoko du, eta orduan emanaldiaren 2 egun aurretik jaso ahal izango ditu eskolan bertan sarrera horiek. Bestetik, aipatu eta eskerrak eman hemen dauden hiriko beste eragileei, Jakintza Musika Eskola, Aiete Musika Eskola eta Francisco Escudero Kontserbatorioa, gustatuko litzaidake haiek azaltzea beraien aldetik, nola jasotzen duten gure gonbidapen hau. Esan ere, gonbidapen hau guk luzatu genien hiriko beste eragile batzuei ere, ezin izan dute gonbidapenari erantzuna eman, urte oso berezia izan da, eta baita ere esan, zainduko ditugu laliketa gehien behar diren osasun segurtasunerako neurriak, bai? Orduan publikoaren sarrera izango dira oso kontrolatutak, sarrera zenbakituak izango dira, kontzertuen artean garbiketa ingo da, aulkien garbiketa, trilen garbiketa, noski, eta rezintoaren baitan zainduko ditugu taldiak edo ez, aliketa distantzia interpertsonal handiena egotia haien artean. Beste behin esan, bereziki izango dela azkeneko urezkeneko eguna, ekainak 21, Europako musikaren egunean, beti tradizioz egin izan dugu bulebarrean, moderno departamentuko maratoia izan hori da, aurten ikasbiden izango da, baina saiatu gara mantentzen asmori, ez? Atxalde osoa musika modernoko emanaldiak eginez. Eta berezi izango da, Donostia Eskola telebista edukiko dugu streamingen bidez, emango dira kontzertu zuzenean kontzertu horiek, eta kontzertuen arteko denboretan urtean zehar landutako eskolan gure ikaslekin egindako bideoak eta ikusgarri egongo dira baita ere telebista horretan. Nire partetik uste dut hau dela guztia, eta baita ere esan, oraindik ekainaren 6 bitartean irekita dagoela izen ematea eskolan, hasi que norbaitek ere horren preokupazio hori baldin badauka edo esan, oraindik galdera asko jaso ditugu, ekainaren 6 arte oraindik irekita egongo dela epea. Eta besterik gabe barkatu, Maruxa, Daviz eta Alaitz ez zutenean. Bueno, desde la dirección del... Sí, funciona, ¿no? Desde la dirección del Conservatorio Francisco Escudero de Donosti, estamos encantados de participar en este festival. Será la segunda vez que lo hagamos y siempre estamos abiertos, evidentemente, en el marco de colaboración con todas las instituciones musicales de la ciudad para poder participar y con la época que estamos viviendo ahora en cuanto a conciertos y eso, pues a los alumnos les viene fenomenal y es una oportunidad estupenda. O sea que muy agradecidos a la escuela de poder participar en este evento. Muchas gracias. Egunon, gure aldetik lehendabiziko gauza eskertzea, Donostiako udalatik egiten ari den esfortzua olako ekimen bat aurrera eramateko. Jaso genuen gonbidapena eta egia esan
Zalantza gutxi baino, zalantzarik ez. Bueno, guri olako ideia bat bikaina irutzegu, beste musika eskoletara irikita egotea, gure musiko eskola, bueno, batez ere Antigun eta Donostian azkeneko ia 50 urtetan, bueno, erreferente bat izan da eta izaten ari da, eta egia esan, nola betiko martxa jarraitu dugunez prest ginen baiezkoa emateko, eta ez gutxi gehiago esan dezaket, dena ondo jongo dela. Hoxa. Bueno, guk San Patrizio Aiete Musika Eskolatik eskerrak eman nahi dizkizuegu, Donostiako musika eta dantza eskolari, aukera hau emateagatik eta gonbidapen hau luzatzeagatik, ez? Beste musika eskolei. Izan ere, pasatako urtea ez da guztiz ona izan, denontzako, ezin izan dugu kontzerturik izan, eta guretzako, eta batez ere gure ikasleentzako, sekulako oparia izan da jendaurrean jotzeko eta besteko aukera izatea. Musika irakaskuntzan, ekintza horri garrantzia handia ematen baitiogu. Eta bestetik esan, espero dugula datozen urteetan ere olako ekimenak antolatzen jarraitzea, eta nola ez musika eskolaen artean elkarlanean ere jarraitzea iruditzen zaigulako, guzti honek kulturari bultzatzen diolako eta zehazki musika eta dantzari bultzatu ikasle aurren artean eta ezain aurren artean. Eta eskerrik asko denagatik. Bueno, eskerrik asko laburoi, hemendik aurrea, galderarik baldin badago, si hay alguna cuestión o duda. Ez? Bueno, perfecto. Dena oso ondo ulertu baldin bada, espero oso ondo ere komunikatzea. Eskerrik asko.